Ahalmen magiko bat dut. Egun batean etxean nengoen, gaua zen eta zerura begiratu nuen. Izar iheskor bat ikusi eta ahalmen magikoak izatea eskatu nion. Hurrengo egunean eskolan nengoen eta estutxa erori egin zitzaidan. Eskuak zabaldu nituen hartzeko eta bakarrik igo zitzaidan. Alboetara begiratu nuen ea norbaitek ikusi zuen, baina eskerrak ez zutela begiratu. Bueno, hori uste nuen nik. Klaseko orduan ez nuen arretarik jarri, pentsatzen, nola egin dut hori, zer gertatu da? Klasea bukatu zen eta komunera joan nintzen korrika. Hamaiketakoa lurrera bota eta berriro eskua zabaldu eta bakarrik igo zen. Ez nekien zer egin. Komunetik atera nintzen eta Jaione etorri zen, eta esan zidan. Oso harrituta nago, magia daukazu edo horrelako zerbait. Badakit txorrada bat ematen duela, baina ez dakit, igual betaurrekoak behar ditut. Ez, Jaione, ez dituzu betaurrekoak behar, oso ondo ikusi duzu. Eta orduan, txaketa erori zitzaion Jaioneri. Jaione, nik jasoko dut. Eskua zabaldu eta bakarrik igo zen txamarra. Ahala, esan zuen harrituta. Ez diozu inori esan behar, bale? Esan nion. Ez, ez, ez diot inori esango, lasai. Orduan beste neska bat konturatu zen eta esan zidan. Ahalmen magikoak dituzu? Bai, esan nion. No jodas, esan zidan. Bai, baina ixo. Bale, bale. Orduan etxera joan nintzen, amatxoari esatera, baina amak ez zidan sinistu, hau da, parrez hasi zen. Ja, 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 ja. Gero gauzak nola altxatzen nituen ikusi eta medikura eraman ninduen. Medikua parrez hasi zen nire amak ahalmen magikoak dituela esaterakoan. Ja, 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 ja. Orduan erakutsi genigun magia egiten dakidala, eta esan zigun. Bueno, hemendik egun batzuetara esango dizuegu zer egin. Ez gekigun horrelakorik existitzen zela. Zuek bitartean lasai. Hortik 3 astera, kaixo medikuak gara, ikertu dugu eta etor zaitezkete. Ebakuntza egin zidaten eta osatuta eskolara itzuli nintzen. Guztiek galdetu zidaten. Ahalmen magikoak dituzu? Nik galdetu nien zeinek esan dizue hori? Ba neska bat beti esaten duena no jodas. Eta erantzun nien, ba ebakuntza egin didate eta orain ez dut ahalmen magikorik. Orduan no jodas esaten duena esan zuen. No jodas.